Azken asteotan, gerra danborrotxak dira nagusi. Ez da besterik entzuten hedabideetako berriemaileen eta norbanakoen hauetatik. Baina hots horiek, kapitalismoaren krisiaren hotsak baino ez dira. Izan ere, kapitala jasaten ari den krisiari eta krisi horrek erraginda aurreikusten dituen ondorioei aurre egiteko beharrezkoak dituen neurriak hartzen ari da mundu osoan zehar. Eta Euskal Herria ez da salbuespena. Alta, krisia antzematen ari da jada, eta honek Euskal Herriko langile klasearen bizi baldintzen kaskartzea dakar, ongizate estatuaren gainbera eta soldata errealaren jaitsieraren eskutik. Bere estatus soziala eta sistema ekonomiko menderatzailea arriskuan ikusten duen burgesiak, urgentziazko bi neurri hartu ditu egoera honen aurrean. Batetik, Europako arma industria sustatzea, honek irabazitasari eutsi ahal izango dion esperantzarekin. Jakin badakigu gainera, sortuko diren arma horiek gauzatuko duten gerran, langileok jarriko ditugula hildakoak. Bestetik, poliziaren bortizkeria eta erreprimitzeko beharrezkoak diren baliabideak indartzen ari da, haien militarizazioan sakonduz. Honen helburua argia da. Krisiak ekarriko dituen miseriazko baldintzengatik Euskal Herriko langileriaren artean emango den kontzientziazioa, erradikalizazioa eta antolakuntza potentzial oro deuseztatzea eta langile klasearen disiplinamenduari eustea. Logika horretan ulertu behar dugu hilabete hauetan zein azken urteetan Estatu frantses eta espainolak poliziaren militarizaziorantz hartu dituen neurriak. Ertzaintzaren soldata igoera eta baldintzen hobekuntza, udaltzaingo eta ertzaintza taser pistolaz zein suzko armaz hornitzea, jendartean izua zabaltzen duten biolentzia poliziaren gertakariak, Euskal Herri osoan polizia kantitatea igotzea. Horri guzti horri, polizia aparte den makinaria errepresibo guztia gehitu behar zaio. Hau impunitatez, baliabide juridikoz, zein administratiboz eta zuritze instituzionalaz hornitzen duena. Poliziaren militarizazioak eta baliabide errepresiboen indartzeak Euskal Herriko nazio zapalkuntza ahalbideratzen duen okupazio militarra eragotzeaz gain, eskubide politiko eta zibilen urraketak handitzea eragingo du, eta eragiten ari da jada. Izan ere, geroz eta gehiago dira langile klasearen aldeko borrokagatik, nazio zapalkuntza borrokatzeagatik, preso politikoen askapena zein amnistia aldarrikatzeagatik, fascismoaren aurka mobilizatzeagatik edo propaganda hutsa egiteagatik, isunduak, epaituak edo atxilotuak izaten ari direnak. Hala ere, aipatu beharra dago, hau ez dela gertakari isolatu bat. Poliziaren egiturazko funtzioaren isla baizik. Gizarte eredu kapitalistan orden soziala bermatzea baita poliziaren funtzioa. Burgesiak, arazorik gabe bere poltsikoa langile klasearen miseriaren lepora diruz betetzea ahalbideratzen duen ordena alegia. Ondorioz, poliziaren funtzio soziala zuritzera bideratutako gertukoa den edo demokratikoa den poliziaren proposamenak zentzugabekerian erortzen dira. Gauzak horrela, ezin dugu errealitate horren guztioren aurrean beste alde batera begiratu. Euskal Herriko langileoi dagokigu poliziaren biolentzia eta militarizazioaren kontra antolatzea eta borrokatzea. Bere funtzio soziala agerian uzten dugun bitartean. Eta horretarako bideratuko ditu bere indarrak aske antolakundeak datozen hilabeteotan. Ildo horretatik, batetik, polizia kapitalismoan betetzen duen funtzio soziala jorratuko dugu. Eta bestetik, Euskal Herrian tokian toki poliziaren bortizkeriak hartzen duen forma eta azken hilabeteetan jaso duten indartzea eta militarizazioarazko joera salatu eta denon begibistan utziko dugu. Ildo beretik, ekainaren 7an, Senperen, amnistia eguna antolatuko dugu, bi gai nagusi landuko direlarik. Batetik, poliziak antolakunde ezberdinetan egindako infiltrazioak eta horien aurrean babesteko beharrezkoak diren neurriak landuko dira. Bestetik, poliziak eragile eta mugimendu ezberdinen kontra burututako jazarpena. Bide horretan, dei egiten diogu Euskal Herriko langileriari datozen hilabete honetan egingo diren ekintzak babestera eta horietan parte hartzera. Baita Senperen amnistia egunera bertaratzea ere. Poliziaren bortizkeriaren aurrean, Euskal Herri langilea batu.